Jauna eta egun on guztioi. Gaurkoan elkarrekin Arabak ekarritako mozio bati esker Olarizuko auzoan gertatzen ari den egoera lasgarri baten inguruan eztabaidatzeko aukera edukiko dugu. Olarizun zentratuko gara, izan ere komentatu den moduan bertan bizitzen ari den egoera oso larria izaten ari da, baina badirudi komentatu den moduan ere hemen batzuei bosta sola zaiela. Oso larria da, familia horiek egunerokoan bizitzen duten egoera urgentziazkoa baita. Eta batzuei berdin zaiela edo zaizuela esaten dut, komentatuen moduan bi hilabete baino gehiago pasatu behar izan direlako, eztabaida hau hemen emateko, eta bien bitartean familiak kale gorrian geratzeko arrisku bizian daude. Baina urgenteak ezin digu sakonekoa aipatu gabe utzi. Eta adurtzako auzoan ematen den egoeraren berdina zut esango, baina bai, antzerakoa toki batean baino gehiagotan gertatzen ari da gure hirian, bai? Problematika hau estrukturala bilakatzeraino. Are gehiago, esango nuke egoera konkretu honi konponbide justu bat bilatzeko gai ez bagara edo ezin badugu, ez dut imaginatu nahi zertan bilakatuko den Gasteiz gure lurraldeko hiriburua datozen hilabeteetan. Izan ere, inori ez zaio eskapatzen problematika hau handitu besterik ez dela egingo, eta inori zaio eskapatzen ere ez, jendeari etxebizitza bat edukitzeko eskubidea sistematikoki ukatzen zaiola. Eta hori da, finean gaur hemen eztabaidatuko duguna. Ea etxebizitza oinarrizko eskubide bat den, edo aldiz negozioa egiteko beste ondasun bat besterik ez den. Eta nik badakit batzarra hauetan dauden bi eskumen jarrera zein izango den, ez daukat dudan dirik. Baina ere harritzen nau eta esan beharra dut, Gasteizko eta Diputazioko gobernua sustengatzen duten alderdien partetik, gaurkoan inolako proposamenik edo inolako emendakinik aurkeztu ez izana. Eta hor, zergatiak galdetzerako orduan, ba, nik aukera ezberdinak ikusten ditut. Lehenengoa, arazo larri bat dagoela onartzen duzu eta oposizioare ikitzaietik egiten ditugun emendakinei bide emango diozue. Bigarrena, arazo larri honen aurrean, konponbiderik ez duzue eta horregaitik isilik geratzea erabaki duzue. Hirugarrena, zuen ustez gai honek ez dauka inolako garrantziarik eta oin puntetan pasatu nahi zarete, edota laugarrena, ba, zuen artean, bi alderdien artean esaretela ados jarri eta nahiago izan duzue eserrez aurkeztea hori hemen gaur irudikatzea baino. Esan bezala, eskumako bi alderdien jarrera zein den badakit, izan ere behin baino gehiagotan aipatu dut hemen, sistema honek sortzen duen pobreziari aurre egiteko okurritzen zaien gauza bakarra pobreak beraiek erasotzea da, baina sinez ere espero dut alderdi sozialistaren parterik jarrera berdina ez errepikatzea. Aurkeztutako mozioari dagokionez, ba, bueno, esartzen duen hildoarekin gu begionez ikusi dugu, eta bueno, bekuntza txiki batzuk egin izan dizkiogu, baina mozioaren norabidea zuzena dela deritzugu. Olarizuko kasuan zentratu gara lehenengo puntuan, eta eskakizun zehatzagoak eginez, eta bigarren puntuan, ba, etorkizunerako bertan egin nahi den proiektuari, ba, gure ustez, egoera xaurgarrienean dauden pertsonentzako aterabide bat bilakatu dadin bultzatuko dugu, eta hori da gure bigarren puntuaren funtzioa. Esan bezala lehen puntuari dagokionez, esatea gaur hemen tristeziaz ikusten dugula nola udaletxeak instituzio publiko baten papera jokatu beharrean desokupa enpresa bat bezalaze jokatzen ari duen. Istutu, estutu eta estutu bertako bizilagunak, ea horrela bertatik pertsona horiek doazen, baina pentsatzen du ea horrela arazoa desagertuko dela. Hori izaten ari da udaletxearen jokamoldea, baina ez dira konturatzen edo ez dira konturatu nahi arazoa horrela ez dela konponduko. Arazoa gehienez horrela leku aldatuko da. Eta desokupa enpresaren aipatu dut onartezina delako bertan dauden bizibaldintzetan gasteiztarrak edukitzea. Argi mosketak, uri gabe bizitzera kondenatzea, jasarpen polizial itogarria, hainbat komunikabideren laguntzaz estigmatizazio bortitza. Eta azkena, legeak bihurritu etxegabetzea burutzeko. Realmente, aquí no vivimos, aquí mal vivimos. Izan ere, juridikoki zalantzagarria da oso udaletxeak urtarrilean ireki zuen prozedura. Bertan bizitzen dauden pertsona asko urtebete baino gehiago daramate bertan. Hortaz, prozedura zibil edo nahi bada
penal bat aurrera eraman barko luke, baina inoz ez administratiboa. Eta hori udaletxetik jakin badakite. Baina badakite ere pobreek defentsarako, defentsa juridikorako zailtasun handiak dituztela. Esan bezala, txegabetzeak ez du inondik inora sakoneko arazoa konponduko. Toki batetik bestera mugituko du, besterik ez. Tengo dos opciones. Ocupar otra casa donde no viva nadie o quedarme en la calle. Pero con una niña pequeña esta opción es inviable. No quiero que mi hija pase frío. Así que, sinceramente, ocuparé otra casa. Arazoa, sakona da, bai. Baina zuen alderdietatik ez dira mekanismoak ez da rekurtsoa jarri nahi izan egoera honi aurre egiteko. Jendea etxerik gabe dago, eta ez dira handitu bizileku bazterketa egoerei aurre egiteko plazak. Ez dira handitu alokairu ordainketetarako udal prestazioen zenbatekoak. Ez da bultzatu alokairu sozialerako udal parke bat sortzea. Ez ditu zuen mugatu alokairuen prezioak, eta jarraitu alko nuke zerrenda luzionekin. Urteak daramatzazue pobrezia zorrarazten duten politikekin, eta bitartean kalean etxerik gabe dauden pertsonen, eta familien kopurua handitzen doa. Eta hemen, aipamen berezi bat egin nahiko nuke, izan ere aurten etxerik gabeko lau pertsona hil dira Euskal Herrian. Bat Hendaian, beste bat Donostian, eta bi Bilbon, gutxienez, hori gutxienez. Eta alternatiba integrali gabeko etxegabetzekin jarraitzen badugu, ez darritzekoa izango, tamales, eta diot tamales, Gasteizen urrengoa izatea. Eta nik badakit udaletxeak publiko egin duela, alternatibak eskaini dituela, eta, bueno, eta eskainiko dituela, eta jarrituko dituela eskaintzen, baina nire galdera da, alternatiba horiek errealak aldira, eta erantzuna argia da, ez. Etxe horietan bizi izan diren 100 pertsona baino gehiagoren artean ez da eskuartze bakar bat ere egin Olarizuko pertsonen eta familiaren baten ahultasun egoera konpondu duenik. Beste ostatu bat eman saionik edo taudalaren aldetik irtenbide bat lortu denik. 100 pertsona baino gehiago eta irtenbide bakar bat ere ez. No me dan otra opción, ni la de alquilar conforme a lo que nosotros cobramos. Si viviera solo, me busco una tienda de campaña y le pongo 4 plásticos por encima. Pero teniendo 2 críos, tengo claro que no. Horixe da, eskintzen zaiena. Eta gure bigarren proposamena estuki lotua dago orain arte hitz egindako guztiarekin. Izan ere, udal gobernuak, tristeki, ateak ireki dizkio negozio eta pelotasorako beste operazio bati. Horregaitik, garrantzitsua iruditzen zaigu gazteentzako eta xaurgarritasun egoeran dauden pertsonentzako alokairuan egongo diren etxeak izatea etorkizuneko hauek. Are gehiago, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, etxe bizitzaren totalean, soilik 102 denean parke publikokoa. Eta are gehiago, Gasteizen bertan, 9.000 etxe bizitza, alokairuan etxe bizitza eskaera, baino gehiago daudenean alokabide erantzun baten zain. Bukatzeko, esan nahiko nuke, auzokideei argiak itzali ordez, azpilokoak itzaltzeko, eta biztu itzazuei behingoz eskubideak. Itzali, mesedez, pobreen kontrako gerra hau, eta piztu itzazue pobreziaren kontrako neurri estrukturalak. Nadie deberia jamás vivir esta situación. Orain arte argi geratuz bada, gaztelaniaz esan dituan esaldi guztiak, Olarizuko etxe okupatuetan bizi esan dako pertsonak, medio ezberdinetan, bota izan dituzte azken hilabeteetan. Eta gauza bat, batzen bagaitu hemen gauden bost talde politiko ezberdinak, azken esaldi edo azken ideia hau da. Nadie deberia jamás vivir esta situación. Batzuk, jabetza pribatua zalantzan ez jartzeagatik, eta besteok pertsonek duintasunarekin bizi behar direla uste dugulako. Baina inork, ez dugu nahi horrelako egoerarik errepikatzea, eta uste dut momentuz hitz egin dugun hirurok argi hitz egin dugula horretaz. Hortaz, gure ustez, egin behar dena da bultzatu arazoaren errora doazen irtenbideak, eta ez gaitezen, gaur uste duan moduan hemen gertatuko dela, arazonen gainean oinpuntetatik pasa. Besterik gabe, mila esker.